Gaur landako edo belardiko ekosistema ikusiko dugu. Baina, zer ete dago bertan? Belarra, loreak, baita animaliak ere. Txiki-txikiak, ertainak eta handiak. Txiki-txikiak. Erlea. Listorra. Marigorringoa. Zizarea. Tximeleta. Kokobola. Arma. Arra. Eulia. Eltxoa. Matxin saltoa. Inurria. Kakalardoak. Kilkerra. Sorginorratza. Barea. Barraskilloa. Eta orain, ertainak. Satorra. Satitsua. Sugea. Azkenik, handiak. Zaldiak. Behiak. Ardiak. Eta amaitu da.